Kaixo eta ongi etorri bideo honetara. Lehenik eta behin esan nahiko nuke bideoa gustatzen bazaizue, like bat eskertzen dela eta beko botoi gorrian arpidetzea ere bai. Orduan, hori esan da. Guazen bideoarekin. Vale. Ni Jalintzan Zizar naiz, Lezo Institutuko ikaslea. Eta magali ez dago bakarrik liburuaren book trailerra aurkeztuko dizuet gaur. Bere idazlea Jon Andueza da. Eta 2019ko abenduan Elkar argitaletxarekin batera argitaratu zuen liburu hau. Magali ez dago bakarrik nerabentzat egindako liburua da. 141 orrikoa eta oso entretenigarria. Neska mutilen arteko gertakariei bideratuta, gaur egun gertatzen diren kasu ezberdinak kontatzen dira. Adibidez, sexu erasoak. Baita ere, adiskidetasun arazo desberdinak aipatzen dira. Eta gizartean duten eragina. Niri oso liburu ona iruditu zait. Hitz egiten dituen gaiengatik eta baita ere hasiera-hasieratik entretenigarria iruditu zaidalako. Guztia animatzen dizuet liburu hau irakurtzea edo gutxienez saiatzea. Eta ondoren zuen iritzia zabaltzea. Seguruenik gustora irakurriko duzuela. Ezer gehiago esan gabe, agur eta eskerrik asko bideoa ikusteagatik.